polita, oso doktore etorri zaigu biakandora jantzita. Hauxe da lotxa eman didana gizon artera sartuta, edozer gauza esaten dugu edanarekin poztuta. Zuria harritu dute, otzakara zerrika, eta bai, guk euskarari beti Tira, mugitu zaitez, iloba etortzeko da eta. Lasai emakumea, lasai egon da ez daukagu. Aitzapotxik gara zerrekin, gaur eguneko mutil bizkorrekin. Andoni Eraia, Silva Fermi, egurtziko ziak berri. Honek amari eta hiru